Ai, hemen nago berriro Bilamonteko liburutegian. Zenbat arazotxo ditugun hemen, baina guztion artean konponduko ditugu. Azkenengo arazoa topatu dudana, ni liburu neska. Beitu, hemen dauzkagu kajatxo hauek. Guztiz desordenatuak. Batzutan liburuak botata gaude. Eta ematen du, umeek ez dutela liburuak maite. Ez dut sinisten. Hemen, dana hain desordenaturik. Hau ez da bidea. Liburu neskak esplikatuko dizue zer egin behar den. Beitu, kamaragile maitea. Begiratu, zelako ondo dagoen ordenatua gure kajoi hau. Zelan egin daitek, beitu lagunak. Liburu bakoitza, zenbakitzo bat dakamen, hemen daukan etiketatxo honetan, eta jartzen du 3. 3 jartzen badu, zergaitik dago lauean sartuta. Zergaitik. Ez laguntxoak ez. 3 jartzen badu, 3. eraman behar dugu eta kolokatu oso astiro. Ulertu eginda ez da. Beste gauzatxo bat, komentatu nahi dizuet. Hemen, pegatina urdina daukaten liburu guztiak dira ume txikitsuentzako. Orduan, pegatina urdina, kajetan joan behar da. Ikusten duzuenez daukagu, 4 kaja hemen eta 5 han. Begiratu beti, zein den zenbakian kajan eta liburua gorde. Eta badakizue lagunak, zalantzak edo keskak, badator liburu neska. Agur!